Eguerdion guztioi, eta eskerrik asko ona bertaratzearren, gaur egun polita daukagu, Mugarra triatloi taldeari, nolabaiteko harrera egiten dotzagulako. Eta harrera egiteaz gain, zoriondu gura dugu, batez be, herri gisa harrotasunez betetzen gaituen lorpenagatik. Kirolari gazteen prestakuntzako bikaintasunaren 2025ko urrezko dominak, Espainiako Triatloi Federazioak emondakoak, kirol emaitzak baino askoz gehiago aitortzen dauz. Hainbat urtetako lana, konpromisoa, esfortzua, dedikazioa, eta haurrak eta gazteak kirolaren bidez prestatzearen aldeko apustu sendoa aitortzen dauz. Además, este reconocimiento tiene un valor especial porque convierte a Mugarra Triatloi Taldea en la única escuela de Euskadi que ha obtenido esta distinción y la sitúa, sin duda, entre las mejores escuelas de triatlón. Este éxito pertenece a todo el club, a quienes entrenan, a quienes enseñan, a las familias que acompañan y a todas las personas que a lo largo de estos años han creído en este proyecto desde el principio. Habéis demostrado que con esfuerzo, constancia e ilusión se pueden alcanzar metas muy importantes. Udaletik eskerrak eman gura deutsueguz, Durangoren izena harro eramateagatik eta hainbat gazterentzat erreferente izateagatik. Gure udalerrian sustatzen jarraitu gura dugun balioen adibiderik onena sarie. Lana, laguntasuna eta konpromisoa. Zorionak beraz, guztioi, gaur bi pertsona daukagu hemen ordezkari gisa, baina asko sarie eta danoi zuzenduta dago zorion mezu hau. Eta, espero dut benetan gozatzea, aitorpen honegaz benetan oso merezidutakoa dalako. Eta espero dut bai, batez be, jarrai dezazuela belaunaldi barriak inspiratzen dauzen erreferente izaten. Y para terminar, normalean egiten dugunean harrera bat, gustatzen jaku hemendik be, udaletxetik zerbait eramatea, badakigu, bikaintasun domina horrek garrantzia handia daukala, agian hau simbolikoagoa da, baina benetan pentsatzen dugu merezitako lorpena dala, eta horrek nolabait merezi dauela bebai, oroigarri bat edo eramatea, Durangoko udalaren partez, baina Durango osoaren partez. Así que hurbiltzen basari mesedez. Endeko eskuz egindako kuadro hau, eta bertan jasotzen diez Durangoko leku emblematikoak, zuek emblematikoak zarie, eta horrelako zerbait merezitzen duen, Horretako Portikoa, Santanako Arkua, Udaletxea Bera, Mikelia, zuentzako, pentsatu beharko zuen nun jarri. Eta zorionak eta jarraitu goizuela, eta orain mikrofonoa gure baduzue zuena da. Baita ere, esan dozuen moduan, eskerrik asko urtietan zehar aukin duguzan babesle, kirolari, entrenatzaile eta herritar guztioi. Urtetan zehar egin dugun lanaren emaitza da aitorpen hau, eta hemen hitza dekotela aprobetxatuz, esan nahi dugu urtean zehar lasterketa desberdinak antolatzen dugu zela, martxoan Eskurdiko duatloia egiten dugula, zapatu honetan Tabirako igerelekuetan triatloi txikia antolatzen dugula, baina guretzako datari garrantzitsuenetariko bat San Fausto jaiak baino aurreko asteburuan egiten dugun Tabirako duatloiak izaten dira. Aurten urriak 3an izango da duatloi egun hau, eta bertan herritar guztiei eta adin guztietarako eta mai guztietarako pertsonendako duatloiak egongo dira. Goizean umentzako bideratutako duatloiak antolatzen doguz. Horren ostean duatloi inklusiboa, azken urteetan erantzun oso positiboa aukin dauen duatloia izan da. Gero eguerdian duatloi herrikoia egiten dugu, eta bai hau azken urteetan indarra pizkat galdu egin duela, eta hori kontuan hartuz talde moduan horretan hausnartzen ari gara, eta bai moldaketak pentsatzen
gabiz duatroia benetan herrikoia izateko, eta hemendik herritar guztiei gomendatzen dotzuet duatroia praktikatzeko aukera hau apuntatzeko, eta Mireia bai egon dela hainbat urte duatroi honetan, eta aurten nahi dugu benetan duatroia hau berriro indarra hartzea, herrian benetan herritarrei bideratutako duatroi bakarra delako, eta gero egunarekin bukatzeko Euskal mendi zirkuituaren barruan dagoen Durangoko mendi duatroia antolatzen dugu. Hau Euskadi mailan garrantzitsua dela, eta guretzako, esan beharra dago, Mugarra Triatloi taldea eskola handi bat dekogula, eta orduan guretzako mendi duatroia, baina batez ere umien eta goizeko duatroi guztiak ere oso garrantzitsuak direla guretzako. Orduan, hemendik gonbidatzen dotzuegu urriak 3 Tabirara bertaratzea. Arrazoia daukazula, oso herrikoia da, urte batzuetan hor egia da maila neko altua izan zen, eta parte hartzen gendun herritar xumeak, ez dekogunak denbora askorik entrenatzeko, eta apur bat hor igual ditu ginela apur bat kokilduta edo. Baina, bebai esan behar da, azkeneko 2 urteetan, emakumeen parte hartzea eta sustatzeko prestatu dela aldez aurretik egun bat ibilbidea ezagutzeko, eta horrek laguntzen dauela emakume hori baintzet, beldurra apur bat kentzera, ez? Eta nik bai animatzen dodala data hori aurretiaz jartzea, informatzea eta jentea animatzeko, eta uste dut horrek lagunduko dauela berreskuratzera herritarren parte hartzea, eta benetan animatzea Durangar guztiak parte hartzera, ze benetan herrikoia da, eta Durangoko San Fausto jaietako inguruan eta izaten da, eta ia lortzen dugun arrakasta handia izatea, nik konpromisoa hartzen dut, zer arrarorik ez bada gertatzen, parte hartzera aurten bebai. Eskerrik asko. Ikasturte honetan, Mugarra Triatloi eskolan aukin dugu 75 gazte ume 2008 urtetatik 23 urte azpiko kategoria arte, hauek egoten dira Mugarra Triatloi eskolaren barruan, eta gero honetaz aparte, 23 urtetik aurrera dekoguz 45 bat kirolari, honek federatuak daudela, eta gure helburua da bai eskolan zein Mugarra Triatloi taldeko partaide kopuru hau mantentzea, edo altuagoa baldin bada hobeto, eta horretarako zabalik dekoguzela datorren ikasturterako eskolako izen emateko matrikulak. Egia esan, triatloi txiki honetara ez dela Tabirako duatloira hurbiltzen den kirolaria hainbeste hurbiltzen, baina azkenean ikasturtea bukatu da bielako, batzuk udalekuetan hasi dira, baina espero dugula batez ere gure eskolako kirolariak bertaratzea.